Nik uste dut ekarpen handia indiola, bakoitzaren iritziaren arabera, ezta? Nik alde batetik euskarazko prentza denez, euskarazko komunikade bat, orduan nik uste dut euskarari kriston laguntza egin diola, ez herri honetan baizik eta, kasu honetan oarsoaldean eskualdean, ezta? Baina alde batetik hori, nik uste dut euskaran aldeko apostu importanteena eta beharrezkoa dela. Eta bestalde ja herrira mugatuta edo, beti pozgarria da jende ezaguna ikustea. Eta batzutan ez dakizu zure herrikideek edo herri berrineko biztanleek zer egiten duten. Eta alde hortatik nik uste dut eskaparate polita dela. Batez ere herri ekimenetan, herrigintzan parte hartzen duen jendearen aldetik. Eta, jende zuzenean enteratzen edo jakiten ez dugun jende hori enteratzeko, eskaparate polita iruditzen zait. Eta normalian hor agertzen diren ekimenak edo egitasmoak oso importanteak dira, batez ere sozialki, gizarte aldetik edo, eta oso eskertzekoak, eta orduan ikusten dut hori jendeari ikustarazi edo jakinaraztea oso importantea dela. Batez ere hori, herrian gertatzen diren gauza horiengatik. Nik ez da hasieratik bazkide naizen, baina beti zerbait atera denean lezori buruz aldizkari bat atera denean beti eman dut izena, bazkide izan naiz, hori. Gehienak, denak ez badira euskeraz egin direlako, orduan euskeraren apostua egiteagatik, eta beti herri ekimen bezala edo nik uste lagundu behar dela, alde neurrian nik lagundu dezaket, horren zale naiz, eta hori noizbait eta lezon gertatzen diren edo egiten diren ekintzak, ekitaldiak eta eskualdera edo eskualdean jakinarazteko modu polita dela, modu aproposa. Eta ben ikusten dut gure artean batek zer egiten duen edo jakiteko de modu polita da. Orduan batzutan ere deialdi moduan edo ni behintzat horren aldekoa naiz. Zer eman didan? Sari asko, eta suerte izan dudan, baina izena eman dut da, orduan sari sorteo bidez edo sosketatik oso sorte ona izan dudala. Alde batetik hori, zer eman didan hitzak, ez dakit, jakin ez dudan herritar batzuek zer egiten duden jakitea, nik denbora pasa bai, irakurtzen dut, guztera irakurtzen dut, hor badaude artikulu batzuk hausnarketa moduan, oso interesgarria direnak, beste batzuk ez, ja baketan gauza da, baina hausnarketa batzuk egiteko modua eman dit, eta lehen aipatu dudan bezala horregatik ez, ikusi dudalako beste jendeak zer egiten duen eta batez ere gizartearen aldeko mugimendu bat badagoela, importantea, laguntza berrutena noski, baina eman didana informazio eman dit. Eta euskeraz jasotzea hori, alde batetik, baina ere bai informazioa bera ere. Gauza askotaz enteratu naiz, hemen gure eskualdean egiten ditugunak. Eta gero batzutan ere azken horritan agertzenen agenda kultural hori ere oso asko erabiltzen eta eskertzen dut hori.